Kaixo guztioi, Raquel naiz. Arteabeitean lan egiten duen liburuzaina. Eta gaur beste gomendio batzuk ekartzen dizkizuet. Oraindik udan gaude. Batzuek orain hartzen dituzte oporrak. Beste batzuk aldiz kutzoaren hasiera prestatzen hasten dira. Naiz eta denboraldi arraroa igarotzen ari. Horrelako momentutan gutxiago irakurtzen da. Horrexegatik, kontakizun laburren liburuak aurkeztuko dizkizuet. Irakurtzeko, denbora asko ez baduzue, ez hasi eleberri luze bat. Hildoa galtzeko arriskua izan dezakezue eta zuek badakizue. Gaur, bai, irakurtzen dut. Gero astean zehar ez dute zer irakurtzen. Asteburuan bai berriro pizka bat irakurtzen dut, baina non eta nola utzi nituen pertsonaiak ezin dut gogoratu. Hala ere, kontakizun labur bat irakurri alduzue, eta gero, egun batzuk geroago, beste istorio desberdin bateekin. Arteabeitean badaukagu adibidez, Bihotz handiegia. Liburu honetako istorioen pertsonaiek ezaugarri bat partekatzen dute. Arrostasun sentipena. Liburua Barakaldoko liburutegi guztietan aurki dezakezue, baita liburutegian ere. Eta orain, aurkeztuko dizkizuet Arteabeitiako liburutegira heldu diren azkenak. Zenda balitz, abioi baten barruan dauden pertsonen istorioa kontatzen duena, eta urrutiko estanpetan. Giro irreal eta fikziozkoan murgiltzen dena. Zenda balitz, nagusian eta retuerton ere aurki dezakezue, eta urrutiko estanpetan nagusian ere eskuragarri duzue. Gomendio gehiagorekin itzuliko gara. Hauek interesgarriak iruditzen zaizuelakoan, momentuz agurtzen zaituztet. Ondo izan, agur!